Euskal Herria ezagutuko dugu, aditzaren aspektua. Kaixo berriro, gaur kontaketa labur bat egingo duzu. Badakizu ezer, niri izugarri gustatzen zait bidaiatzea. Leku asko bisitatu ditut, eta Euskal Herriko txoko guztiak ezagutzen ditut. Baina mundua handia da, eta ez dut dena ezagutzen. Horregatik, aurten Albaniara joango naiz lagunekin, eta bidaia prestatzen ari gara. Eta zuk zer bisitatu duzu? Zer ezagutzen duzu? Nora joango zara? Bideo honetan, Peiok elkarrizketa egingo dio Gaztelugatxera joan den bisitari bati. Baselizara igo zarete. Bai, eskaiera guztiak igo ditugu. Zenbatu dituzu? Bai. Eta zenbat eskailera daude? 240. 240? Pila bat dira, Eta zergatik etorri zarete Gaztelugatxera? Euskal Herriko txokoa bisitatzea gustatzen zaigu. Bikain. Ekintzak aditzen bidez adierazten dira. Aditzaren aspektuak aditz ekintza bat, burutua, bukatua, dagoen ala ez adieraziko du. 3 aspektu mota bereizten dira. Orainaldi burutua, adibidez, Baselizara igo zarete. Orainaldi ez burutua. Euskal Herriko txokoak bisitatzea gustatzen zaigu. Eta gertakizuna. Albaniara joango naiz lagunekin. Puntukaria izenekoa ere badago. Horrek ekintza momentu horretan bertan gertatzen ari dela adierazten du. Adibidez, bidaia prestatzen ari gara. Orain, banan ikusiko ditugu. Orainaldi burutua erabiltzen dugunean, ekintza bukatu dela adierazten dugu. Eta aditz nagusiak ez dauka markarik. Honela osatzen dugu esaldia. Aditz nagusia eta aditz laguntzailea. Adibidez, Baselizara igo zarete eta eskaiera guztiak igo ditugu. Orainaldi ez burutua edo ohiturazkoa errepikatzen den ekintza edo bukatu ez den ekintza adierazteko erabiltzen dugu. Honela osatzen da esaldia, aditz nagusia, ten edo tzen amaierarekin, eta aditz laguntzailea. Adibidez, Euskal Herriko txoko guztiak ezagutzen ditut. Edo egunero eskaierak igotzen ditut. Gertakizunak etorkizunean gertatuko den ekintza adierazten du. Eta honela osatzen da. Aditz nagusia, ko edo go amaierarekin, eta aditz laguntzailea. Adibidez, aurten Albaniara joango naiz lagunekin. Puntukaria momentuan bertan gertatzen ari den ekintza da. Honela osatzen da. Aditz nagusia, ten edo tzen amaierarekin, eta ari izan. Adibidez, bidaia prestatzen ari gara. Bete hutsuneak. Gertatu den ekintza adierazteko, igo ala igoko. Eskaiera guztiak igo ditugu. Ohiturazkoa, igo ala igotzen. Egunero eskaierak igotzen ditut. Oraintxe bertan prestatu ala prestatzen. Bidaia prestatzen ari gara. Etorkizunean joan ala joango. Aurten lagunekin Albaniara joango naiz.
Aditzaren aspektuak aditz ekintza bat bukatuta dagoen ala ez adierazten du. 3 aspektu mota bereizten dira. Burutua, burutu gabea eta gertakizuna. Puntukaria izenekoak adizkiak markatzen duen ekintza momentu horretan bertan gertatzen dela adierazten du. Orainaldi burutua. Orainaldi ez burutua. Gertakizuna. Puntukaria. Ikusi arte, ondo izan.